Jendek gehiago iten dezuela lanian dabilen jendiak indaola lana, ezta? Gauze mutatako jendia etortzea. Helduak etortzen dira gehiago, gaztiak, danetik... Gehien bat, jende helduki... Momentuz behintzat, jende heldua... Eta helduak, ja aiton amunak daola igual etxetikan... Bai, hola, jende... Aiton amuna bezala, jende pila bat... Nik ez dakit, jende asko igual bakarrik bizi dena ez, eta ez duzula... Ez dakit, igual filete bat iten duzu, minok itxado bat entzako bakarra, ez dute hori da, ez dute nahi, eta orduan etortzen dire aukera hoien bila. Ze ona. Eta, guain egia da, gaztia ematen dula ja pixkot gehiago muitzen ari dela. Bai, mino... Bai, gaztia udan ibiliko zan, eta pixkat ez da. Bai, mai hartzatako ja bakizu, beruak itxoak, eta gaztiak eta. Horrela nahizu? Oingo jazu txiki-txiki. Ja, bale. Bai. Hau prejituko deu, eta behin prejitzen deunean, ateako deu bertatikan, eta koipe hontan ingo deuna da tipula hoi ondo goxatu. Ondo, eta eta esan desun bezala, Frantzin ibili zinean, bururatu zitaizun ideia hau, baina martxan jartzeko. Nola hasi zinean martxan? Zeratikan ideia asko bururatzen zizkigu jendia, baina hortikan martxan hartzea, ja beste pausua da, ezta? Bai, hasi nintzen... bueltaka eta bueltaka, egia da itxin hasieran ere ez zuten sobera ikusten, eta... Maialen badator beste histori bat egin dugu. Bai, jazta liandola. Eta, baina, gero ja nik uste ikusitzuten beraiek ere ja garbinula erabakia, azkenin pila bat lagundu diate, eta gero errantzatxuten, azkenin joan da bastante... Hasi nintzen bueltaka, benga, bilatu arruz lokal bat, hemen, zona gustatzen zait. Gero egia da, suertatu zela justo pandemia sartu zen, gauza gelditu nun, ezkenekin funtzionatuko zuen, ez? Hor ja gelditu ginen pixkot, gero justo aurra izan du nun, eta ja behin pixko ja aurra koskortu zeni, koskortu. Ja berrizera aurra jaio zenean, hasi ginen ja berrizera horrekin martxan jartzen. Bai? Eta lokala adibidez zertzen, lokal baten bajo bat etzeona ez ere, o lehenoko sukalde bazan da sukaldeketa prestatuta zauden, edo dana moldatu bidar esan dezu? Bueno, zen beti izan dumen da kafeteri bat. Vale. Orduan... Bezakan bere ofisa eta bazekan bere almazenak eta pixka bat. Egia erran, obra inin barri izan dugu, azkenin kafeteri batek etzun guk behar genuen sukaldia. Guk azkenin gehien bat... metro gehienak sukaldiri eman dizkiogu, eta indugu, obra haunitzez egiarra. Ikuste izut hor dantzan dakazula hau. Betu, gauza tingo izut. Truko bat, sukaldarina. Iten deu, papela jarri azpin. Betu, urtan toba bota. Holaxe. Tanto bat, bi iruta lau bai. Eta guain gainen jarri. Txak. Eta hor geldikan gelditzen zaio. Perfecto.